Bueno, dagoeneko 5 urte pasa dira, ez? Gehiengo sindikalak lehenengo grebaren deialdia egin gendula. Bueno, grebaren deialdian ongi azaltzen genduen gehiengo sindikalak politikak aldatzen ez baziren murrizketak etorreko zirela, ezta? Bueno, 5 urte hauetan, zoritxarrez, guk egindako leloa bete eginda, ezta? Eta bete da, erreforma laboralak egon dira, pentsio reformak, presupuestuak kongelatu egin dira, eta ondorioak izan dituzte bai hezkuntzan, bai osasungintzan, Tolosaldean dagokionez 3.300 langabetu ditugu. Bueno, datua oso txarrak dira, eta zoritxarrez ditugun perspektibak txarragoak, ezta? Tolosalden azkeneko urtean 1,8ko langabetu gehiago igo dira. Eta hori ez bakarrik, langabetu egia dagoeneko ez dute inongo prestaziorik kobratzen. Sortzen diran kontratu gutxik ere prekarioak dira, oso soldata murritzak txikiak dituzte, eta gainea egiten dituzten kontratu eventualak izaten dira. Eramaten gaituzten etorkizuna, elak adirazi nahi du, oso iluna dela. Administrazio hori eskatzen diogu, gure hezkuntza defenda dezala, kultura defendatzeko, eta hemen ditugun interesen alde borrokatzeko, ezta? Eta horri eskatu nahi digu, badala garaia, desobidentzia puntu bat bultzatzeko. Oraingo pentsiodunak kobratuko duten minimoa izango dela 0,25koa, eta maximoa esatu dute IPC gehi 0,25. Eta markatzen ari direna da IPC gehi 0,5 kobratzekoa imposiblea dela. Hori tope izango dela, eta zoritxarrez pentsiodunak kobratuko duten dirua 0,25ko igoera soilik izango da. Kontutan izan behar dugu, poder adquisitibo asko galtzen dutela, bizitza asko igotzen ari dela, beste gauz guztiak igotzen direla, eta hemen pentsio duten soldata kongelatuko dira bizitza, denbora luze baterako. Deialdi bat egin nahi diogu Tolosaldeko afiliatu eta eragile eta langile orori, larunbate honetan, urriak 19an, manifestazio bat dagoela Donostin, atxaldeko 5 bulebarretik hasiko dela, eta, gure pentsio publikoen eta alternatibaten bila, nik usteet bideratutako manifestazio bat dela, eta bertara jutea komeni eta beharrezkoa dela. Egoera